Jon Insaustik Donostiako alkatetza hartu du gaur. Jeltzaleak belaunaldi aldaketa bat ekarriko duela adierazi du. Bere helburuen artean, etxe bizitza gehiago sortzea, ziurtasuna bermatzea, kalitatezko enplegua eskaintzea eta eguneroko bizitza hobetzea daude. Alderdi Popularreko Tomas Pascua eta EAJko Idoia Grazia zinegotzi berriak izango dira. Euskal Erbesteari buruzko nazioarteko 14. kongresua hasi da gaur Donostin, 11 bat elkarteak eta EHUren Donostiako kanpusak antolatuta. Gerra zibilako erbesteratu zirenak eta gaur egun gertatzen ari diren gatazken biktimen arteko paralelismoari buruzko solasaldia izango da. Gaur Donostin hasiera eman duten arren, bihar Gasteizen izango da letren fakultatean. 12 urteko 2 neska aztertzen ari da Arabako auzitegiaren adingabeen fiskaltza 6 urteko ume bati sexu erasoa egitea egotzita. Umea Txagorritzu ospitalera eraman zuen amak eta han sexu erasoen protokoloa aktibatu zuten. Hezkuntza sailak ez du adierazpenik eman nahi ikerketa martxan dagoen bitartean. Gabon guztioi eta ongi etorri urriak 29ko albistegira. Eusko Jaurlaritzak azalpenak eskatu dizkio Sidenorreko buruari Auzitegi Nazionalaren inputazioagatik. Epaiaren arabera kontrabandoagatik eta gizateriaren aurkako delitu batean konplize izan daiteke. Eusko Jaurlaritzak azalpenak eskatu dizkio Jose Antonio Jainagari, Sidenorreko presidenteari, Auzitegi Nazionalak inputatu ondoren. Hain zuzen, bera eta beste 2 zuzendari ikertu dituzte Israelgo enpresa bati, altzairua saltzeagatik, arma astun eta arinak fabrikatzeko helburuarekin. Epailearen arabera kontrabandoagatik eta gizateriaren aurkako delitu batean konplize izan daitezke. Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi duenez, Jainaga prest agertu da abian den ikerketaren inguruan azalpenak emateko, eta jakinarazi du presidentearen errugabetasun presuntzioa babesten duela, baina zorrotz jokatuko dutela. Era berean gaineratu du presidentea bere defentsa prestatzen ari dela, eta laster azalpenak emango dituela. Bestalde, bozeramaileak argi utzi du Sidenorreko buruaren inputazioak ez duela eraginik izango talgo erosteko operazioan, eta urtea amaitu aurretik gauzatuko dela azaldu du. Arabako tren konpainiaren erosketarako partzuergo batean 45 milioi jarri zituzten Eusko Jaurlaritzak, BBK Fundazioak eta Sidenorrek, eta beste 20 milioi euro Vital Fundazioak. Bozeramailearen hitzetan talgoren erosketa herri proiektu bat da. 4 gizonek emakume bat bortxatu zuten joan den ostiralean Iruñeko Karpa Unibertsitarioaren inguruan zegoela. Emakumeak salaketa jarri zuen eta 4 gizonak astearte honetan atxilotu dituzte. Intentsitate handiko sexu erasoa salatzeko Itaiak asteazken honetan 5 laurden gitxi hautan elkarretaratzea deitu du Nafarroako Unibertsitateko Liburutegiko plazan. 4 gizonek emakume bat bortxatu zuten joan den ostiralean, Iruñeko Karpa Unibertsitarioaren inguruan zegoela. Emakumeak salaketa jarri zuen eta 4 gizonak astearte honetan atxilotu dituzte. Karpa Upeko Unibertsitateko ikaslentzako urteroko festandia da, eta Amaia Kiroliriko gunearen ondoko parkean egiten da, alegia Ilargi parkean. Salaketaren arabera gertakariak ostiral gauean jaso ziren 10 aldera. Emakumeak konortea galduta zegoela aurkitu zutela adierazi dute zenbait komunikabidek. Foruzaingoa eta udaltzaingoa gerturatu ziren eta ambulantzian eraman zuten ospitalera. Era berean, sexu erasoei aurre egiteko protokoloa abiatu zuten. Azaldu dutenez, Iruñeko udaltzaingoak DNA probak agindu ditu eta emaitzen zain daude. Epaileak gaur bertan, asteazken honetan, erabakiko du atxilotutako 4 gizonen egoeraren inguruan. Intentsitate handiko sexu erasoa salatzeko, Itaiak asteazken honetan, 5 laurden gutxitan elkarretaratzea deitu du Nupeko Liburutegiko plazan. Bestalde, Iruñeko udalak elkarretaratze isila deitu du bere gaitzespena publikoki adierazteko.
Ama batek bere semea zaintzeko borroka galdu du justiziak haurra tratutzarrengandik banandutako aitarengana Eskoziara bidalita. Otsailean emakumeak semearekin Eskoziatik alde egin zuen Euskal Herrira bere sorterrira. 8 hilabeteren ostean, baina Frantziako poliziak emakumea atxilotu eta semearengandik banandu du. Tratutxarrengatik Eskoziatik Euskal Herrira iesi etorri zen emakumea atxilotu dute eta semea aitari senarroiari itzuli diote. Poliziak Astrid-Lejue astelehen honetan atxilotu zuen bere semearekin eta amarekin autoz bidaia batetik Baionara itzultzen ari zirela. 5 urteko semeak kendu zioten Eskozian bizi den eskoziar aitari emateko, Eskoziako eta Frantziako justiziaren erabakiak eta Hagako hitzarmena betez. Kasua aztertuz gero Astrid eta haren senarroia 2023ko urrian dibortziatu ziren. 2021ko abendutik banandok baldin baziren ere bikotekide ohiaren indarkeriagatik. Emakumeak Eskoziako gizarte zerbitzuen eta tokiko udalaren laguntza jasotzen zuen. Gizona ordea ez dute inoiz zigortu eta haurraren zaintzan ez dituzte aintzat hartu tratutxar horiek. Mutikoaren aitaren aurkako kexak ere artxibatu egin baitituzte. Hori ala dibortzioaren zaintzarako baldintzen arabera, ama eta haurra behartuak dira aitaren ondoan egotera, eta Lejueri debekatu egiten diote semearekin bere familiaren ospakizunetara joatea. Egoera ikusita Lejuek senarroiaren tratutxarrak medio semearekin Eskoziatik alde egita erabaki zuen otsailean, Euskal Herrira angelura bere sorterrira itzultzeko. Mutikoaren zaintza eredua eta haren ongitzatea ziren lehentasun amarentzat. Hortaz Baionan Mazera abokatuarekin eta familia kontu ez arduratzen den epaiarekin bildu zen. Senarroiak ordea Frantziako justiziari deitu zion sorlekuaren araberako herritartasun eskubidea aplikatzezan. Bada Paueko auzitegiak Eskoziera bueltatzeko agindu zion Lejueri semearekin batera, aurren legez kanpoko leku aldatzea egotzita. Ideia hori arbuiatu eta semearekin Euskal Herrian geratzeko auto egin zuen emakumeak. Poliziak baina aita semeak banandu eta mutikoa Eskoziara bidaliuta aitarengana, tratutxarrengatik banandutako senarroiarengana. Hamaika telebistak eta korrikak hitzarmen berri bat sinatu dute gaur. Hitzarmena sinatu dute Hamaikak eta AEKak 24. korrikaren harira. Hoi bezala, Hamaikak jarraipen berezia egingo dio 24. korrikari. Hamaikaren xede nagusia euskara eta euskal kultura bultzatzea da, eta zentzu horretan estrategikoa da ekimen horren edapena. Hori horrela, datorren edizioan ere, Hamaikak baliabide guztiak jarriko ditu korrika Euskal Herriko etxe guztietara iristeko. Aurretiko lan tekniko eta logistikoan parte hartzeaz gain, korrikaren 10 egunetan 24 orduz etengabeko jarraipena eskainiko du. Eta kilometro guztiak aurrez eskatzeko eta deskargatzeko aukera izango da webgunean. Prentsa taldean ere parte hartuko du gainerako euskal hedabidetako kideekin batera. Egitasmoak tokian tokiko herritarrengan eragiten dituen emozio, aldarrikapen eta bizipenak zabaltzeko. Esteila sindikatuak elkarretaratzea egin du asteazken honetan Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren aurrean irakasleen absentismoari buruzko datuen manipulazioa salatzeko. Esteila sindikatuak elkarretaratze egin du Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren aurrean irakasleen absentismoari buruzko datuen manipulazioa salatzeko. Sindikatuak kritikatu duenez, Hezkuntza Departamentuak eskatutako txostenak irakasleen izen ona zikintzea du helburu, eta foru gobernuaren politikek irakasleen lan baldintzetan eta osasunean duten eraginaz ohartarazi du. Bitartekotasun handiak, erosteko ahalmenaren galerak eta gainkarga burokratikoak markatuta. Esteila sindikatuak elkarretaratze egin du asteazken honetan Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren aurrean irakasleen absentismoari buruzko datuen manipulazioa salatzeko. Sindikatuaren arabera Hezkuntza Sailak txosten bat eskatu zion Noblori iritzi publikoa irakasleen aurka jartzeko helburuarekin. Sailak bajen gorakada nabarmendu ondoren batez ere bitarteko langileen artean.
Sindikatuaren ustez, gobernuak datu horiek erabiltzen ditu irakasleek pairatzen duten lan prekarietatea eta lan gainkarga ezkutatzeko. Eta horrek zuzenean eragiten du irakasleen osasunean. Ikusten dugu irakasle pilo bat interinoak direla, ez dutela inongo finkotasunik, eta orain Europatik finkotasunaren aldeko mugimendua iristen denean, eta baita ere epaitegi batzuetan, Nafarroako gobernuak eta Estatuko gobernuak kontra egiten duela. Protestan sindikatuak Jimenol izen simbolikoa erabili du. Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariari erreferentzia eginez. Foru gobernuak bere hezkuntza politikekin aplikatzen duen anestesia aurrerakoia irudikatzeko. Ikusten dugu sekulako impunitatea dagoela, haiek egiten dute nahi dutena, eta besteak isiltzen dira, esaten dute ez dela haien proiektua, ez daudela ados politika horiekin, baina azkenean gobernu horretan jarraitzen dute, aurrekontuen alde agertzen dira, eta hemen politika progre horrekin, anestesia progre horrekin, irakasleak besteak beste gara sufritzen ari garenak. Hortaz, hezkuntza publikoan konpromiso eta inbertsio handiagoa eta irakasleen lan baldintzak hobetzea eskatu dute. Orain gaurko elkarrizketarekin utziko zaituztegu Xabi Aloren eskutik. Kazetaritzaz besteak beste hitz egiteko abagune hartu nahi dugu ondorengo minutuetan, izan ere Garbiñe Ubeda idazleak Martxelo Otamendi handira jotzeko kazetaritza liburua ondu du eta gure platoan dauzkagu biak, Garbiñe Ubeda, ongitorri. Eskerrik asko. Martxelo Otamendi, ez dugu berren beste? Ala likarri. Martxelo, joan egingo naiz esateko omen zara gaur ere 11 etorri. Bai. Bueno, konbiatu gaituzu eta gaur behintzat kostatzen zego herri honetan batetu ez da mutzen, gainera oso txokoak denak. Baina gaur merezi zenuten bisita eta beste zuten etortzen. Estimatua dago. Bilbon beste bolo batuk edo, izan, eta mendik Iruñara guaz beste bitea, beraz. Estimatua dago bion bizita. Urri hasieran okerrez banabil argitaratu zan liburua Garbiñe zehar erauki du liburuak. Oso ona, Martxelo dalako protagonista, hori ere esan dezagun. Beste liburu batzuk egin da honi eta beste idazle batzuk ere bai, eta ez dute olako harrera izaten. Baina honek oso na. Tolosan esate bateako, lehenbiziko aurkezpen publikoan txein genduen da, sekulako izan zen, Sekulako jendetza. Baina, herrian profeta izatea. Arau hausi genuen. Ni izan itzen profetan ere herrian, baina. Gero, egon ginen osteunean, hori izan zen azarte baten. Osteunean izan ginen, Endaian eta errealitate kurdelera jetxe ginen, 30 laun, Baionan. Zezan, Endaian. Endaian, Baionan. Eta 25 laun, 25 laun zen, errealitate kurdelera jetxe ginen. Eta kontakizuna azten da, biografia Martxelorena azten da, bere nerabezaroan edo gutxi gora bera, gaur eguner arte, nola izan da Martxeloren bizitza hori, 130 horri tan laburtzea. Bueno, zorionez irizpide batzuk jarrita bagenitu hasieratik. Bagenekin bere ibilbide profesionalai helduko geniola eta kanpoan hor hainbat gauza uzten dira. Eta horrek asko lagundu du pixkat errenditzen liburu baten formatora, bestela egon gaitezke hemen. Beste 4-5 liburu osatuko genituzke, asko daukalako esateko, eta gai asko jorratu ditulako, kazetaritzan ibilbide luze indulako, eta horrek albidetu diolako gai askotaz asko jakitea, baina azkenian ibilbide profesionalari kronologikoki heldu nahi horrek egin gaitu pixka bat errenditu arazi hortara, Eta Martxelo tartean Tolosako galtzaundi eta galtzaundi foruma, nola gogoratzen dituzu garai horiek? Bueno, zebilen orduan Madriden Klub Siglo XXI. Transizioaren aurreko urtetan oso ezaguna intzena eta bihurtu zena izelari garrantzitsu politiko, ekonomiko, empresarial, sozialen topaleko bat, Zien hitzaldi batzuk eta gero zeon afari bat, ofeko afari bat zen. Ni behin nintzen, baina nintzen gero Ibarretxek eman zuen hitzaldi bat, Baina telebistan neola, arten ez neone, horrendik unkarian. Telebistan neola esan nuen, guk erin parko lukalako foro bat, eta ina berezitasun batekin, Bueno, itzaldiak euskaraz ematea, orduan itzaldiak euskaraz zien asko ematen,
Galtzandi forunean izlari gexentek eman zuten aurreko hitzaldia bere bizitzan euskaraz, gexentek, euskalduna izan dara. Eta gainera ordu kazeterintzako zen erraxagotea goi mailako jendearekin. Eta hori pensatu nuen, egokia izan liteke jartzea gero bukaran afari bat, off the record afari bat, kazetarekin, hartara erakargarriago izan dutzen kazeterintzako tortzea. Eta hori itzen nuen Jaime Otamendirekin, eta itzen nuen Txato Agirrerekin, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu ordea, kultura eta kiroletakoa. Ni Txato zautzen nuen, atandu erra izan dara Tolosan bizi zen, gaina gure urbanizazio berean. Eta bildu nituen baten zama, inbar dugu hau, Txato kontaktu hona zen, Txatu orduan zebilean ja EAJaren inguruan, orduan kontaktu hona zen EAJ inguruko konbiatuak ekartzeko, Jaime zeukan ja bilbide bat egin da kazetaritzan, da prestigio bat irratian. Eta ni hartan telebiztan egin, eta hola seginen. Eta horreko itzaldia esken egin nion, Xabier Arzalliozen. Eta Xabier Arzalliozen gintzun RH negatiboaren aipamen bat, hola gero diaria asko kurrengo netazu, arrazista zela, sortu zen liondi bat. Sekulako jartzun eman zigun foroari aurreneko itzaldiarekin. Hartaraino, gero, deitu egiten genioen bestatea, izu nahi genuke foro tortzea, eta foro hau da, foro bat, ez baki zer den foroa. Jakin dut, lehtu eta zelio montatu den Arzalliozekin. Eta orduan, hori zen helburua. Gaur egun oso erraza da kazeterintzako, egotea goi mailako sindikatu bateko idazkari nausiarekin, daukazu komunikazio arduradun bat, batzuetan komunikazio arduradunak ere errekabota bere dira, baina daukazu komunikazio arduradun bat, erraztu lezakena, oztopatu ere, erraztu lezakena gosaria, bazkari bat, gaur egun erraza da. Gure garaian, hasi ginean hori zaila zen. Eta liburuan bikote Euskaldunon egunkariaren sorrera, itxiera, ondorengo torturez ere luze eta zabalitz egiten duzue, zer suposatu zuen horrek euskal jendartean garbina? Sekulako mina, hori uste nik eta mundu guztiak esan dezakegula, ez da? Nik uste inpakto ikaragarria intzula, batetik egunkaria isten ikusteak, hori sekulakoa izan zen, manifestazioa ikusi besteik ez dago, haren alde antolatutakoa, baina gero sekulako inpaktua eraberian izan zen Martxelo ikustea kartzelatik ateatzen, eta hitzaiek esaten ez, torturatua izan zala, eta hori uste denoi buruan hiltzatuta gelditu zaigun momentu badala, eta gogoratze hutsak oso erne jartze gaituna, edozein momentutan gertalitekela esaten dulako. Hori da, eta hori jaso gabe zintzen utzi, naiz eta 1000 tokitan esan dan, 1000 hitzaldi eman ditu Martxelok, baina hori jasotare utzi beharra zegoen. Eta Martxelo, zuk nola gogoratzen duzu, garaiura? Garai larri bat izan zen, jende askoren ilusioa zapuztu zuten. Ze gaina mina eman zuten horrekin. Arrazoit ezberdin litezke ezatik itxin zuten gurea eta ez bezautzatu. Baina mina eman zuten eta bazekitain mina nola emanez. Euskal kulturaren begiko nietako bat zen. ETB sortuta zen ordurako, ikastolak, gauzkolak eta euskal munduan, ez? Baina euskarazkunkari baten sorrera izan zen gainera asko landua, sekulako lanain da, 10 urteko eztabaida mai inguru eta argiako jendeak antolatu zuen euskal presaren eguna eta joan zen guzti hori lan zen. Jende askoren ilusioa izan zen, eta nire etxean sartu zirenean atean kolpe bat eman da Abra Guardia Zibil goizeko ordu bat herritan jarri zatenan pistola bat betro bateko aldean buruan. Orduan pentsatu zen, jendearen milaka lagunen ilusioa komuneko zulotik bera, gaiaren sarrera, etxeko sarrean komun ondoan da, komuneko zulotik bera. Hoxe, pentsatu nuen. Gero norberaren mina, zezanik ez, Iñaki Uria urte terdik hartzelan, Xabier Olega 8 hilabete, Jo Marito Erraldea hilabete bat, Auzumendi Etxamozmendi hilabete bat, Pelioren suizidio saiakera, torturak, zi horiz. Baina horrek, izan zuen gero ordainak gero, ez? Gero gure jendeak, lehizi langileak, ez? Erakutsi zuten Joan Beharren etxera negarritea. Ni barruan egola oraindik egunkariko egoitzan barruan egola. Gure jendearen erdia zegoen ja batzar bat egiten, batzu protestatzen. Zatzu batzar bat egiten, eta batzar horretan ni barruan egola oraindik, kotxean sartu gabe. Bi talde zituen. Batzuk agiprop, agitazio eta propagandengo dugu, eta beste batzuk hasiko gea, egun hortan bertan, egunkari bat egiten. Egun hortan bertan egunkari batik. Horrek erakutsi zuen gure jendearen pasta, nolako tasuna, nolako atxikimendua zeun proiektuarekin, eta gero jendearen erantzuna orokorrean, jendearen erantzuna Euskal Herrian izan zen. Garbinak ipatu du Donostiako mobilizazioa inoiz den haundina.
Eta aurreneko aldia bere bizitzan autobiak ireki zituztenak kobralekuak altza zituzten, Zarautzekok eta Oiartzunkok, sekulako jende pila zetorrelako, ordenlekutik Bizkaialdea, Bizkaitik honea. Eta esan ziatenez, aurreneko aldiz ireki zituzten ordenlekuak eta munduzia pasatzen, bestela jende zelako iritsiko, trenak gainezka zoden, Donostia iristeko trenak gainezka zoden, orduan, gainera ni gogorren torturatu ninduten eguna eta momentua izan zen manifestazioen ondoren. Ez dakit bazekitelako, edo tokatzen zelako, baina gogorren orduan torturatu ninduten. Baina nik gelditzen naiz, mina da, eta hori ezin zaio larritasunik endu, baina nik gelditzen naiz jendearen erantzunarekin. Erantzun momentuan, gero izan zen erantzun guztiekin, sindikatuekin, La Casilla Bilbon antolatu zen, ekitaldi bat sindikatuekin, La Casilla gainezka jarri zuen. Kataluniaren eta Espainiako leku askotan izan dako elkartasuna, eta gero egunkari bat sortzeko 5 milioi euroko epea jarri genuen. Izan behar da usarta ateatzeko kanpaina baten, eta esateko 5 milioi euro, eta 4 milioi eta 800.000 euro bildu genituen. Kizon, diru asko da, egunkari bat egiteko. Horretik ukitu gabe dago, proiektu ondo dihoa eta diru hori xeutu gabe dago. Eta, baina hori gelditzen iz jendearen erantzunarekin. Jendeak emantzun erantzun bat ikaragarria. Gainera, gelditu zituena atzetik zetozen beste kolpe batzuk. Zekure atzen kolpe bat, ola isolatu bat, zuen programatuta, gero badekigu ja Arantzazura zijoazelako Brasila, berrundapiko Brasil, zijoazela Arantzazu istera. Arantzazu daukan elementu emblematikoa, Arantzazu bauka erligia, baina bauka baita ere mistika puntu bat, arte modernoan da arkitektura, bestarretxaren pintura, hormirudiak, bado elemento bat, euskara batua, euskaltzaindia, bado ze oso batez. Eta gero, segurazki atzetik etorriko zen beste kolpe batzuk. Garai hartan, Ibarretxari zen, Ibarretxe planarekin, autodeterminazioarekin, Ezkerra Abertzaleak bat zeukan periztegi politikoan autodeterminazioan. ELA sindikatuak hausi izun Gernikako estatutuarekin aldeko tasuna zegoetan, baina gero esan zuten Gernikanetako ekitaldi baten. Eta Espainiako zutabegileak eta tertulianok hasi ziren hitzaiten esaten Euskal Herriko entitate finanziero bat etaren kutsa zela, diru kutsa zela. Euskal Herriko hezkuntza sistema bat zela etaren aurtzaindegia. Eta Ibarretxek aginduta zeukala ertzainei eta kokideak ez atxilotzea. Ari zen, ja sortzen giro bat, eta gure izan zen proba bat, ea nola zuten genuen. Zoritxarrez egin itxi zutenean, etzen izan nolako erantzunik. Zoritxarrez eginen kontrasekulako zuten. Gure kasuan erantzun hundia izan zen, eta horren bakarren bat izan zuen Madridin gelditu. Gelditu pentsatuta zeona, egunkari bategatik olakoa sortu balin bada, azte balin bagara ertzantzaren kontra, edo ertzantzari autonomia estatutuak aukera mateturako ertzantzari ezartzen agintari militarrak, hasieran egon ziren, Madrid bakar bat ezazun gelditu aukaizkiata zegu, egunkari batengatik. Orduan, ni segurena gure izan zela abiso bat, gurean abiso bat biali zioten jendeari, kontuz autodeterminazio historiarekin, zegu ez hor gauzaituko pasagia. Eta nola ez zuen sinisten, ingo deu, inorki espero ez duen. Euskaraz egunkari etxiko deu, eta torturatuko ditugu, zuzen detxau, jakintak uzein ginen, Iñaki Uria, Gomaritor Alda, Itxamoz Mendi, Xabirolea, Pello. Jakinda guzein ginen eta zerrez ginen, eta nera bakar bat libro etziko deu kontatu ezan. Zenuzte gaina askotan baukatze, irupena inuen egin bernunan ustez, baina bide bat ezen itzela baita ez dauari egiten zebat. Ez dauak indakoa, ez dauak bidali nahi zigun mezuaren bozera maile izaten. Ez? Baina, inbarrakazu ez, baina, uste batzutan pensatu izan dut, eske gainera ez dauari nik nion bozera maile lara. Esan, beida zeingo diguten, zeitzen badeu bide beretik. Torturaren helburuetako bat eskarmentuare bada. Beldurra sortzea eta eskarmentuare bada. Euskaraz eta Euskal Herriaz ere hausnartzen duzu, Martxelo, eta kritika egiten diozu sailburuak euskaraz ez jakiteari. Eusko Jaurlaritzako sailburu batek derrigor jakit behar dugu euskaraz? Sailburuk eta salburazpin dauden beste 17 mailatan. Iten ditugu euskararen inguruko adierazpenak eta euskararen inguruko zean. Guk eukitzak egu salburuak, erdaldunak, Garros Garikotxeak hasieran hasi zuenean da hori, baina ari bali mazara esaten jauzika, Jaurlaritzakoaren diseinatzen jauzika ez, jauzika edo lehendakariak, Pradales lehendakariak entzunek etaldi bat, Euskal Gintzarekin, esateko bi urte barru ingutela, ez da gizan bagarren diagnostikoa eta ez da zer inguten ez.
zurekin konsekuentia balin bazara, sailburuak, zure ardura, zure alderdiko sailburuak gutxienez, izan barko dute euskaldunak. Baina, sailburuaren kasuan gainera da, Osakidetzatik datorrena, Osakidetzan bizpahiru euskara plan pasadira bera aurren, eta ez jakasorik egin. Oso nada zientifikoki, da ez dakit zenbat aldizkari zientifikotan argitaratu ditu artikuluak, ez dakit zenbat ikerketa inditun, ez dakit zenbat inditun. Bera da, kirofanotik ateratzen zerenean reanimazio saileko arduraduna, urtetan, urtazkotan, bale, oso ondo. Baina, 2008 urtean ezin duzu sailburu eteuki erdalduna, eta berz alderdiko kerez. Berz alderdiko kerez. Baina, zure alderdiko kerez. Osa, ez da posible ez egotea beste bat gaitasuna aukara Osakidetza. Eta gaia esan barizuna, gaia egin genion elkarrizketa bat, baina zioten berri elkarrizketa bat, aitortu zure etzekila euskeraz, baina, bueno, nire burari jarri dut konpromisoa, egunero izbat ikasiko dudala. Bueno, hori lehendakari serio batek etxea bidaltzen du, urrengo honen. Hizkuntz politikari buruzkoa gauza batzuk ezin dira, esan 80 urtean bai geunde bezala, desientik hasi deu, desiente erakutsi digute, izan ditugu oso maisu eta maestra honak, eta ez da posible, esatea, lasaitasun guztiarekin, sailburu batek, alternatikoa da gainera. Ez da fitxaje eta bada, baina ez da fitxaje bat etorri dena Harvardretik, alternatikoa da. Eta arruan, eta posible. Maitzen joteko bikote, bi galdera biontzako, lehenengo aiak kazetaritzan mehatzutzat hartu aldan gaur egun, batzuek esaten duten moduen, eta gero euskarazko edabidek zer garrantzi duten gaur egungo gizartean. Martxelo, hobeto erantzungo izu. Nik erantzuko ez bigarrena, edo biak. Guruzun moduan. Bueno, bigarrena. Komunitate bat egituratzen dute. Komunitate bat egituratzeko behar dira elementu asko eta ardatz asko. Eta egitako bat nagusietako bada komunikabidea. Ematen dizu zure komunitatearen berri, komunitatea konpaktatu egiten du, bildu egiten du, komunitatearen hizkuntza lantzen du. Komunitate hori txikia izan liteke, baina egunkari baten bidez normaltasun itxura bat ematen diozu, bauko egunkari bat, irrati bat, hotelista bat, denarakoa, baukagu, eta horrek eta gure komunitatearen berri ematen du. Batzuk dira oso komunitariok, eta oso komunitatearen ingurukoa dira, eta bestatzuk gara gurea bezala, albalin bada nazioartekok eta mundu osoko albistek ematen dituztenak, ez? Eta nuzet hor garrantzi handia daukate. Galbidean dauden hizkuntzek daukaten arazo nagusietako bat da, ez daukatelako. Eta mundu ondo ere milaka hizkuntza ez daukatenak komunikabideak. Batez. Eta horietako batzuk dira dauzkaten gu baino hiztun gehiago. Baina joan zaitez Afrikara, bertako hizkuntzetako baten diula, walof, mandinga, bertako hizkuntza baten argitaratzen den egunkari baten bila. Joan zaitez, are zailago, arkitektura fakultate baten bila. Egingo duena, klasek eman gutuna, walof, mandingan, diulan, zerrez. Paraguain ere ez, Paraguain guarani da hizkuntze ofiziala. Badaude ia espainola ez dakiten guaraniak, hiriburutik kanpo. Joan zaitez guaranizko egunkari baten bila. Eta maisua izateko, medikoa izateko, derreuzkoa da guarani jakitea. Joan zaitez gero, medizina fakultate baten bila guaraniz, arkitektura fakultateen bila guaraniz, edo gu gara estaturik gabeko hizkuntzetan, bigarrena munduan, eskaintza hundina dukana. Katalana dira lehen daukate Andorra estatu txika, baina Katalunian ez da estaturik. Eta gu gara ondoren. Ez da beste hizkuntza eta ez 7.000 hizkuntza. Kenduta estatu hizkuntzak, estaturik gabeko hizkuntzetan, hori da parte positiboa, parte negatiboa da, kronifikatzeko arreskoa daukagula euskaldunen kopuruan, eta hortxe gelditzea beti 150, ez? Baina komunikabidek mundu horretan, uniberso horretan, daukate oso lan polita. Da, konpaktatu komunitatea eta gero komunitatea identifikatzeko elementu batzuk ematen. Zertzuk daukazu Euskal Kirolari bat Olimpiar Jokotan, eta gure perikuan esaten dugu, Euskal Herriko kirolaria dela. Baina keskoan bertan topatu dituzu Euskal Herrin bertan, gaztelerazko egunkari batzuk esan gutenak Espainiako kirolari dela. Edo Espainiako judoka batek lortzen badu urrezko domina, hori lehenengo herrialdea da, gure kioskotan, komunikabide askotan, eta gurean ez. Gurean igual da, Carl Lewis gelditu dela pregaraian, gelditu zela finaletik kanpo ez, edo ez. Asko launtzen dute konpaktatzen eta komunitatea autoidentifikatzen. Garbinu Beda eta Martxolo Otamendi. Eskerrik asko gaurkoan 11-ara
etorri eta gure gomita onartzearren, sorte hon liburuarekin Garbine eta Martxelo bide batez, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Gaurkoan, Gorka Urbizuren Diamante abestiarekin amaituko dugu albistegia, gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik ondo izan eta bihar arte. Bakardadea bitatu, galdu bazara bisatu, zure bilagoaz. Aspaldi da gauaren erdian esnatzen garela. Itxasoa hemen hasten da. Harriak batu zubi bat eraiki, erortzen zaigun arte. Ez gara, ez zertan lehenak, ez onenak izan urteak labur eta egunak luze. Konturatuko zinen, ni naiz, nigandik urruntzen etengabe. Orainaga